Kaixo Jaione, hemen gaude niretzako Bizkaiko tokirik politenean. Atxondo baiaran, Anboto mendiaren magalean, eta garai batean burnia ateratzeko erabiltzen zuten trenbidetik pasiatzen. Eta hemen zer erakutzeko izut? Gure mailan egunerokotasunean falta ezin den produktu bat. Ogia! Haupa irati! Haupa zigor! Zelan? Ondo? Bueno, Mentxega, ez? Panarra okindegia. Bai? Panarra zehaitik. Izena, nondi dator? Zer izena da panarra eta mantendu indogu. Bai, panarra baserria, panarra okindegia. Eta, bueno, zer eskaintzen duzu hemen? Zer aurkituko du panarra okindegian? Bueno, ogixaz gain beste hainbat kontu. Ikusiko dugu nigo duzu. Bai, baina ogisa. Ogisa benetakoa eta lehenko garai bateko ogisa, ez? Ez dakit lehenko garaikue, baina garai honetan eginda ogi gozue. Bai, mota askotako ogixe, eta bueno, gero reposteriko kontu ape bai, felixanuak, eta bueno, hain kontu. Bai, venga, gozen barrela. Hala. Irati, hau da usaina, ogi usaina. Bai. Erra, benetan. Holan bidau. Bai, ez? Eskintza zabala, gauza asko, eta danak. Bai, gurutzako, bai, bintzen. Eta, a ber, hau? Zer da? Mendeko zuen. Horretiraz, felixanuak, lehen aipatu dugu, eta hau da zerbait berezisa egiten duguna. Txorixua eta urdaixa dauke barruan. Eta, bueno, izena jarri dutzagu, hemen gu aurretik bizi izan beste bat, felixano. Eta gainera berape txorixuk eta etxe zitxun, eta apur bat bera omenez. Eta, bueno, txoripan itzabe, pizkate saiestigarren be, felixano politxaua, eta hauxe. Ikusi lukeu bat. Ikusi eta jambe, nire baduzu, klaro, noski. Zer dakon, barruan? Sorpresa. Hala! Eitxo, Jaione! Hau, holako bat. Gaman goizat, lasai. Gabi, hemen gauz, panarra okindegien bihotzean, ez? Bai, hemen gauz, barrun. Eta zuek, bueno, ogixetik aparte, gauza gehiago eskaintza dituzue. Bai, gabiltza egiten hojaldriek, croissantak, napolitanak... Horrazia gauza danak eskuz egiten dauz, eta orduan normalean asteburu bakarrik edo zebestela ez gara llegetan goixaz eta danaz, eta normalean egunetik aurrera edo egiten dauz, baina... Holako gauza berezia. Bai. Eta hain, zein bar dugu hemen? Briotx moduko bat ingo. Briotxa, bale. Osan, gustatzen zait briotxa. Osagaiak, briotx bat egiteko, zeintzuk garritu? Importante, etxeko arrautzak. Bai. Hantxe, esnie. Bai. Ale, Euskal Herriko bada, oba. Bai. Azukre, gatza, urune. Bai. Urunona, importantie. Oso. Hemen orantza pizkateko gu, bale? Bale. Esponja dauku izena berez. Da orantza moduko da, baina lebadura zinge. Da... Ala ere dauko, arrautza pixkat, oren kopuro bat apartauta, pasaden hastian, horre ukin dugu, hotzien, eta ontxe, honegaz emongo hotzo, eta hori tenduzu astero, ez? Bai, astero, edo, egun batetik bestera, edo egin bidanien, gorde beti. Beti ekumizu gordeta. Xabat. Mantekilla, urine, handa, eta levadura. Vale, oso. Legamia. Venga, lanera, zer egin bardu, ni jarri lanera. Venga, bota. Hau dana? Bixon hartin, bai. Bai. Sortxikillo, ale. Sortxikillo barrure. Ale. Osa, hau da, panarra lan gehien egiten dagoen katxarrua hau da. Bai, hau da. Zuk ez duzu, zuk naztu bakarri gauzak. Ez, neuke, kontrola. Zer gehiago, arratzale barrure? Ez. Arratzak gero? Ez nien lehenengo bota. Nien, bota izu. Ez nien guztizia? Bai. Bueno, Gabi, eta hemen, zure egunerokotasunia zelan da? Noz azten da eguna okin batentzat? Gu normalean ordu bisetan azten gara egune, azten zier. Bai? Da, gero azte burutan, zela reposterizia inbidan, da txoripan geisha, eta normalean 10 bisetan azten gara, bai. Gabeko 10 bisetan? Bai, honaz azten gara amasadoraz, amasaguaz. Bai. Eta lo? Lo taldetan edo, aldanien. Apokitos esaten da mogen. Gabi, hemen zuen berezitasunetako bat da egurrezko labea. Orduan suposatzen dugu izian sartzen zainean, lehenengo gauza hori piztu. Bai, aurreko gunean normalean dekogu
Horrek bizesto pres, ja, egurraz beteta goraino. Bai. Da, bueno, esan dut zutenez, normalean azten gara masagoakin. Bai. Da, ordu biterditan edo, ja pizten dugula, ba. Da, egurrezko laba da, eta rixaz eta ladrilloaz eta, baina bastante moderno da, eta dauko aislante asko. Ordu niten dana da, urrengo egunerako temperatura asko gorde. Bai, jasuk, orduan, pizten, martzen jartzen duzunean, ze temperaturatan egoten da, bezperatik? 180 gradu gutxura. 180, egun guztian... Bai, bildotzak erreteko egun guztixe. Ostra. Bai, bildotzak bi... Alberto, hau zuretzako, bildortzak erretzea, ekarri ona, urrengua. Hoxe, danontzako. Bueno, David, gure briotxak behar zituen 3 fermentazioak egin ditu, eta hau zer, margotuta ja labera sartzeko prest. Bai, pasada denboratxue, indogunetik. Lehenengo sartu dugu gaba guztixa gotzien, gero atara dugu, kendu dotzegu gaza eta berriro itzi dugu fermentetan. Da gero ja indoguz bolatxuek. Akoretan zara, zelan indoguz, horrek bolatxuek. Moldien sartu dugu, eta gonda beste ordutxo bat. Eta ja labera sartzeko. Eta ja pres, labera sartzeko. Eta zuen ogia o produktu hauek dastatu nahi dituenak lortzeko nun erosi daiteke? Bueno, saltzen dugu egunero gisa eta gutixak egunetik domekera normalien, eta gehixoen mendendetan, gure dendan. Baina bestela Durangotik hasite, Durangon, Abadiñon, Elorrixon, Elgeta, Eibarren, da, ja. Bueno, eta norbaitek duda baldin baduka, nun zaudeten ero, telefonu batero deitzeko ero? Telefona deitzu eta, eskatu edo reserva edo gure oderan hemen agertzen den telefonora. Deitu? Handeitu eta eskatu. Eta ugi hona, jan. Bai, hoxe importantena. Eta egunero jan bida. Hoxe importantena. Eta hemen zigorren peinaen da, honek botaten lehenago, eta horrek gero bota bidiz, nik ezagotzat, baina... Ez da zaiten ni puto kaso. Beti ez da galde, zigor.